Patriarkatua epaile jaiotzetik gu ebazten, eta bortizkeria etengabe da gertatzen. Horrela hasten da Las Tesis izeneko emakume antzerki talde batek 2019 urtean eginiko ereserki feminista. Bortxatzaile bat zure bidean, mundu guztira zabaldu zen. Bidea zari garela ez da erraza izan onaino eta oraindik ere lana geratzen zaigo aurretik. Patriarkatua emakumeok betidanik pairatzen dugun diktadura isila. Gizonen nagusitasunak, emakume eta gizonen arteko desberdintasuna handitzen duenak, gure bizitzaren arlo guztietan du eragina. Familian, lagun artean eta lan munduan, zer esanik ez. Euskaldunon artean ere txakurrak oinutsik. Geure burua herri iraultzailetzat jotzen badugu ere, ez da erraza izaten ari txikitatik ikasitako eta are gehiago gure DNA-an txertatutako joerak aldatzea. Kolpez kolpe bezalako saio iraultzaile baten astapenak ere etziren errazak izan. Gaur, hemen, zuokin guztiokin, saio feminista baten jaiotza. Mutilak, saio berri bat inbar daula, eta ez ezi emakumeak isleto berdia eta hostitio egin, Emakumea eta feminismoaz, onaino. Arrazoi. Arrazoi, feminazik bigote duen horiek ze pentsatzen dute? Mundua beha gidatuko dutela edo ze? Dijo aztela depilatzea lehen da izin. Ta ze izango da hurrengoa? Marika telebista! Zoritxarrez feminismoa modan dago, behar bada gehitu beharko geruke emakumeren bat, hola gure saioan. Itxura gordetzeko besteik ez bada. Leito, horrengo saioa itxen, Nahikamela poia itxura. Oideketa. Horrengo saioa elkarte batean itia proposatzea zuet. Elkartean Bazkaia preparatzen dugu, han ikusten zaigutola, eta jo denak elkarrekin futbol partido ikustea. Hori da, ikusten zatela nola bizigean gizon euskalduna. Hoxe. Oso ondo, primeran orduan, lehen da bizi soziedadean, eta gero futbol partidara. Bueno, eta zertaz itzengo genuke saioan, zerraitetas, itzen behar da. Nola zertaz itzengo, gure kontutaz itzengo, Gizonen kontutaz, Gizon kontutaz, lehenengo pelotetaz, alegia kiroletaz. Pilotaz. Edo izan apaltakoaz, Bai, baina izan klase guztitaz, Edo lanaz, ez duten feminista nazkagarriek esaten haiek ere lanan nahi dutela berdintasunean. Horretaz itzingo dugu, herri zeinek altxatzen duen ikusia, Orduan kontua da etzaigula konbeni, elkarteko garbitzailea agertzea. Itxura kontua bestik ezpada, Zertik ezpa, ez aldo lana eta lana, pues etorri eta hil lana. Nola egune goitza sartzen zaitzen nahi, Patriarkatuaren izenean galdi! Esan dizuet igual ideia hona zala emakumeak sartzea gure saioan, ez da? Ba, kriston idea zan, ez da eztabaidatzeko unea, bizirikatan nahi badugu. Azken horiko ja! Bueno, nahikoa. Zenekagarrian Hankatartea izerditan daukat. Petxolo guafuera. A ver, bada egotea. Au! Ostra, Pablo Iglesiasena deserosoa? Bueno, oain ja hile motxakin. Bueno, berezkoa du. Berezkoa. Oain Frida Kahlo. Zer beste hori da, personaia bezea mitologikoa. Tartalo. Bai, arre begi bakarrazun, ez bekain bakarra. Bekain bakarra Bueno, ze, fundamento pixkat ingo dugu? Bai, itzingo dugu gurea. Soziedadia baino fundamento gehiago aldeua, Zaila. Etzen gaizki etorriko, kasuela bat oantxe. Eutxi horrei, bagatu zela, eutxi horrei. Nire pilatu nahi. Hola gatu naroa. Listo.
Prest zaudete? Poltsikoa prest daukazue? Ze orain COVID garaia pixkanaka pasatzen ari garen honetan, badirudi errealitate berria garestea torrela. Azteko eta behin, sagardotegi edo txotx garaia. Eta ondoren, azken 2 urteotan atzeratutako kultur ekimen guztiak bereziki sarrera garestea duten kontzertuenak. Baina sarrera garestietara iritsi aurretik, guazen benetako albistei heltzera izan ere, zea maiz badatorrela bueltan, osatu zaigula jora. Iretzazora itzuli naiz, bidean joateko aurrera, eskutatu dudan kemena. Osatu zitzegun baita ere Mikel Anestesia, musika oso antzekoa, zea maizen oso antzekoa. Eta anestesiaren doinu gogorra baitzea maizen atzetik entzun da, izan ere, anestesia taldeak laster hasiko du Phoenix Tour. Bira, 2 urteko atzerapena eta gero, Mikel Anestesia desesperatuta zegoen, pozi dagoeneko, holtza gainera itzultzeko aukera daukatelako, baina izu hemen zerrenda hasi besterik ez da egin, izan ere, The Baboon Show taldearekin batera, mini-bira espres bat dute egunotan, Coyote Tornado tarrek, izan ere, Niña, Coyote eta Chico Tornadok, hauek ere, badute azken abestiaren aurrerapena eta laster disko berri ere bai. Coyote Tornado tarrak bueltan dira baita ere eta indartsu gainera, baina esango duzu ezeri da, musika errepasoa egiten, hau musika zuzenean egiten da, eta bai, lasai, ez nator agenda errepasatzera. Baizik eta ikusentzunezkoen eta sare sozialetako azken agerpenak aztertzera, eta azterketa honekin, Ratzinger ezagutzen duzue? Ez, Aita Santu fatxaura ez, bada musika talde hau ere doinu gogorretakoa. Azken bideokliparen bukaerarekin ekingo diogu azterketa sakon honi. Ideia egiten hasi zate, bukaera ez da, eta sutan kuadroa, barruan protagonista, zein zen Rankoren albistegia. Eta gauzak honela, honezkero kokapena egin ondoren, Ratzinger azken lanarekin bueltan dator, gogotxo eta kementxu. Interesgarri ez da. Irukia ez da, trikornioa, estatua, kritika zorrotza dakarte hauek, eta uste dut ez dutela inorraztu. Eliza abusuak ere protagonista badira hemen ez, zezenketak, militar ezberdinak, denak gizonak, ia denak gizonak eta zapaltzaileak. Eta gehiago ikusten segiko dugu izan ere hemen protagonista asko, eta kolaboratzailea asko ere bai, fijatzen hasten bazarete, beste taldeetako honezkero euskal panorama musikalean ezaguna diren musikari asko ageri baitira, mozorrotuta denak. Ikusten duzue, errepaso sakon egiten dutela, transizioari dagokiona.
Kaixo, atxaldeon. Berdin. Bueno, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri, gonbidapena egiteagatik. Ka nervioso nago, esan biarret. Lehendabiziko gonbidatua zea gainera. Lehenengo eguna da eta bueno, a ber, ze ateratzen dan. Oso ondo. Aipatu behar dizut, atalaren izena, kamikazean dala, Bai. eta hortako outfit propioa daukat. Orduan, lehenengo eguna denez, jarriko dut. Wow. Ez dakit entzungo zaitudan, baina bueno, espero baiet. Ez du importa. Eta horrekoak bai? Wow. Bueno, hasi ginen 2016an elkartzen komikian inguru genbiltzan gehien bat emakume pila bat, eta utxune bat ikusten genuen, eta gure lanei irtenbide berri bat, edo, bueno, nik ordurako ja publikatzen nuen, da boko beste kide batzuk bai, baina, bueno, ikusten genuen, publikatzen nahi ginenak, betiko plazan edo esan degozagun argitaletxekin eta egunkarietan eta gutxiago ginela benetan komikiak publikatzen ari zirena baino, ez? Pixkanaka pensatu genuen zerbait sortzea, pixka bat indar hori erakusteko edo indar hori modu kolpe bakarrean irtenbide emateko, eta pixkanaka junginan pentsatzen nola egin, azkenean liburu bat ateatzean asuntu atea zen, erabaki jatea zen, eta liburua kaleratzeko, pixkanaka jun ginen erabaki batzuk hartzen, batzuk ardura gehiago hartu genuen, beste batzuk gutxiago, eta horrela juntzan eratzen azkenean estruktura bat, eta estruktura hori azkenean izan da kolektibo bat. Eta zeintzuk zate? Bertenak esaten dituen, Amets Gurtiola, Maite Gurrutxaga, Paula Estevez, Maite Caballero, Maitane Gartzendia, Beku Ona, Irati Eguren, Maite Caballero esan dut. Orduan, Paula Estevez, ez dutela esan usted, eta ni. Bilera horietan, azkenean ja erabaki ginula liburu bat, junginan pentsatzen, nola ze formatu bikozun, objektu bezala interesgarria egin nahi genuen, horregatik bitintena, baita ere gai komun bat eduki beharko zula batasun bat emateko liburuari, eta horien artean izen bat behar dugu, eta orduan ingenuen zerrenda bat, eta zerrenda hortatik bozkatzen junginen, eta boto gehien atea zituna gupust zan, baita ere, ez, kolpearen edo ez usteko kolpearen onomatopeia dalako, eta behar gertu zen. Gure helburua gehiago zen, komikigintzan ari ginen emakumeak eta bazterrean egotera ohituta gauden sujetuak geranez, azkenean helburu hori ere ematen da. Baina bere zen komikigintza egiten segitzea, plaza hartzea, eta plazan tokirik euki ez duten narrazioi toki egitea. Baina, bueno, bai, ulertzea zu azkenean zuk aipatu dezun helburu hori ere betetzen dugu. Gauza bat hola gizartean presentzia handia daukan euskal gizartean, ez? Ez dago komiki irakurle askorik, eta oro har komikia irakurtzen duten personak, ohituagoak daude beste diskurso batzuetara edo beste korronte batzuetatik dauden irakurleak dira. Orduan, gauza batzuetara ohitua zegoen jendeak nerea ere ikusi du pixka bat arraro. Eta pixka bat aldarrikapena hori izan ze, batzutan eskatzen zaigu narrazio konkretu batzuen formak hartzea guri ere, ez? Eta zergatik hori, eta, bueno, pixka bat ikustea gure narrazioa ditugula, eta uste degula jende askorentzat interesgarriak izan daitezkela. Eta pixka bat komikiaren inguruan dauden estereotipo horiek, ez, zabaltzea eta jendeak ikustea komikiekin mila gauza egin daitezkela, eta mila narrazio motaentzako tokia dagoela, eta pixka bat zan, guazen zabaltzera, ez, estua dago komikiaren ikuspuntu hori, eta behar dugu gure tokia ere egin, eta jendeak ikus dezan, eskaintza anitza dagoela, eta, bueno, bazterretan egotera ohituta gauden horiek, pixka bat plaza hartzen dugun, eta ea jendearen gana ere iristen geran, ez? Bueno, hasieran egin genuen planteamendu hortan oso baikorra ginen, eta orduan pentsatu genuen peluzerako zerbait oso handia egiten eginala, eta orduan, bueno, eman genuen lehenengo gaia bota genitunean, ez genuen bakarra bota genitun gai sorta bat, eta pentsatu genuen, segida balu, elkarrekin lotutako gaiak izatea. Bueno, aldi berean mugatua eta zabala denez, horrek aitzakia ematen du ikusteko ekarpenak
garamatzaten, ez? Eta ikuste, bueno, kolaborazioak oso zailak atera dira, eta, bueno, zu hori oso modu diferentetan aztertua edo landua izan da, eta, pozik gaude. Bueno, hau da lehenengoa. Hori da lehenengoa. Ni? Hori da zu. Zu. Urrengoaku izango da? Urrengoa ez dakigu. Bai, oso gustura egiten duten lana. Muralekin pasatzen da, zu hor zaudela kalean museo bihurtzen duzu, eta jendea pasatzen denean, elkarrizketa politiak ematen dira, eta gero ere irudiak ikusten ditu, eta hori niretzat kaleak hartzeko beste modu eder bat, eta asko gustatzen zait. Eta, bueno, zu hernanikoa zea, eta ni eskerrak eman behar dizkio hernaniko herri jaize, ez da bat urtekin hasi nintzen, baina paleta pila bat pintatzen utzi diate. Estilosetako egin nuen, azpian zego nere mural bat, eta horren azpian nere mural. Hiru kapatan zeuden nere hiru mural. Nik estali nuen nere murala bi aldiz. Oantxe zorrien inguruko liburu bat iten nahi nahi Xuxu Alberdikin. Eta gero mural bat egingo dut Azpeitilen. San Juan deiko pasabidien ingo dut mural bat. Hor ere, azpinda hona neria da. Estaliko dut mural bat. Reciclarse o morir. Eta gero, daukate novela grafiko batekin nabil dira urte batzuk, eta pixkanaka nijua, eta, bueno, gidoia oso estrukturatu daukat, bozeto guztia ditut, eta orain falta zaidana da, burutzea nola baitere, baina niretzat hori errexena da. Niretzat zailena da egituratzea, pensatzea, dialogoak ondo zehaztea, gauza horiek. Orduan, bueno, olako gauzak, eta gero betiko kolaborazio txiki, irrien lagunaken komikik ditut, eta hori berdintasun sailetarako folletoak, kartelen bat beste, olako gauzak. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Herri Joana. Urumea, ez? Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Nere maitearen azala. Gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea, ez dakite, sagardoa. Sagardoa gustoko duzun. Bai. Zein da gehien gustoko duzun instantanea edo irudia? Bueno, badago fotografo bat Duasno deitzen dana, eta bere edozein argazki, zoragarria. Zure crushen bat aitortuko zenidake? What's that? Crush hitza ingelesator eta jendeak erabiltzen du adierazteko pertsonan bat ola erakargarria dana guretzat. Aiaren Lujanbio. Comparto. Zure lan esparrua ligatzea posible da? Posible da. Nik ez dut egiten, baina posible da. Zertan zara, superona? Marrazte. Eta zertan zara? Traketxa naiz, hemen etxeko lanetan eta pixka, sukaldian oso naiz, baina gero pixka desordenatua edo ez dakite, nahi baino baldarragoa bezala naiz, bai pixkat, etxeko txukuntasuna mantentzen. Zure amets egingarriren bat? Mural bat egitea Antzin Barrena, adibidez. Nun, Obe Biliersen, dala nire ama jaio zen auzua. Da Paris kanpo kaldean dagoen emigrante auzo bat, eta Obe Biliersen ingo banu. Wow. Gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu? Despertadorian dakat Ruperren Enebegiek. Enebegiek ez duten mako isuritzeko gogorik. Lehen bizitza. Eta zeba kanta hori? Badaukalako melankolia puntua, baina aldi berian pozik jartzen hauen kanta badelako, eta oso esaldi zoragarrik dazka. Iruditzen zait, lehertzen zait dena. Zuretzako eredua edo referentea den pertsona edo kolektiburen bat? Bueno, berriz, Maialen Lujanbio. Zer esango zenioke 5 urteko aspiri eta zer esango zenioke etorkizuneko aspiri? 5 urteko aspiri, lasai, hau guztia ez da zure kulpa, segin arrazten eta ondo zoaz. Eta etorkizunekoari txarrak bota eta onak ingalditu zaite, eta segi aurrea. Azken galdera, gogoan dezu zuta biok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, nire murala oraindik ingabia zeon tilosetakoa eta sagardotegi garaian zutani ondu ginean goizeko 4:00, ez dakit. Goizeko ordu txikitan. Hauez. Bueno, bai, baina hori pasazan, edo etzan pasa. Ez etzan pasa. Dakigu. Esaldi bat irakurriko dizut, bai. eta zer iruditzen zaizun, eta inkluso ea asmatzen duzun norena den, bale? Eta esaldia da,
gelditu mundua jaitsi nahi dudala. Mapalda. Oso simplea ez naiz igual, ez? Honen hautaketan. Bueno, oso ondo dago. Eta galdera errexen bat ere merezi nuen. Bueno, Azpi, listo, bukatu deu. Oso ondo, jugu! Gauntzea? Bai, oso gustora. Bai, eta azkar pasada, ez? Oso azkar pasada. Errexak jarri da. Tirosetan elkarrikosiko dugu. Hori da. Goiko lautan, zaki noiz, baina... Kerrik asko. Zuri, musutxo bat. Aio. Pues, eharra. Gero, buruetan dagoen galdera da, ea inoiz bukatuko te den egoera pandemiko, distopiko, triste hau. Are gehiago, inoiz esango aldigute, listo, bukatu da. Kalera atera zaitezkete maskarillarik gabe, aske egon zaitezkete beldurri gabe, taberna batean. Zuen aiton amunekin ere egon zaitezkete, lasai asko. Inoiz ospatuko aldugu honen bukaera, Bigarren Mundu Gerra bukatu zenean ospatu zuten bezala. Elkarri musuka. Elkarri musuka ez dut uste, ez da. Momentuz, Astigarragako sagardetxean gaude. Gaur ematen zaio hasiera txotx denboraldiari. Amak, taldeko kideak dira amandreak oraingoan aurten. Bueno, beraiek ere egongo gara ea zer esaten digoten. Bueno, hemen gaude Amak taldeko kideekin, kaixo neskak. Amaia, Kris, Maixa eta Alaitz. Bueno, zuek musikaren historia egin duzue Euskal Herrian urtetan eta orain are gehiago, ez da? Bueno, beste aukera bat suertatu zaigu. Alkarrekin itxekoa gainagoen gontan. Eta egia esan gozatzen nahia, disfrutatzen eta gusto-gustoa. Kriston arrakasta daukazu gainera, ez? Gustora gabiltza egia esan. Tonto sortu zitzaigun proiektu hau, 4 kanta prestatzeko emanaldi batako deitu ziguten, eta segi eta gustora gabiltza oso. Eta deitu dizuete baita ere, aurtengo txotx denboraldiari hasiera emateko hori ohore bada, ez? Bitu, esan zigutenetik nolaxe gaude. Irribarrakin. Sorpresa, egia esan sorpresa, baina oso pozik erageria. Ohore bada, ez? Bai, ni gaina hemengoa izan da, hemengoa Astigarrakoa ez naiz, Astigarra bizi naiz, baina Hernaniarra naiz. Orduan doble hore, baina bai oso pozik. Emakumeak izan da, zuen ustez, sagardotegia zarrak izonen kontua, gehiago? Gaur egunez? Leno argi eta garbi emakumea etxean gelditzen zen eta gizonezkoa juten zen sagardotegira. Baina gaur egun atea zabali daude danentzako, eta hala ikusteztunak iriki begiak eta kundeila, danentzako da. Lehen komentatuet, badela baita ere ligatzeko leku bat, ez? Tinder, aintzinako Tinder izan daiteke edo... Bueno, ni sagardo zalea naiz eta beti astez etorri izan dune sagardotegira. Baina tokatu zaitanen asteburuan etortzea eta ikustitutenean autobuskak etortzen dianean Iruñatik, Gasteiztik eta bai, ligatzera datoz, Hor ligote asko da? Nik uste sagardotegian ligatzen dela. Txinguru hortan sortzen dana, ez? Atxurra hartuta. Eta zuek, gaur hartu behar duzu atxurra, baina literalki atxurra. Presta duete landatzeko eta... Ez dakiu. Prest gaude, zein? Oso elegante etorri zarete, hori bai. Bai, hori beti. Atxurrai eltze jeunian ze postura garriko deun, oia, baserritarrak eskuak burua emango jue, baina gu saiatuko gara. Asko pozten nahi zuek izateagatik txotx denboraldiari hasiera emango diotenak, eta disfrutatu eguna, pentsatzen dut egun oso interesgarria izango dela eta oso intensoa bezala. Eta zorionak, agur bat bidaliko diezu mesedez kolpeko neskei? Haupa neskak, eta, guk eskerrik asko esan behar dugu hemen egoteagatik. Orduan, agur eta jarraitu olako bilatxok egiten eta olako jendea inguratzen. Batez ere emakumeon artean biltzen. Muixi badin, bukatzeko aholku batzuk emango dizkizuet sagardotegira nola joan behar den. Zein den sagardotegirako outfita? 1. Zapata lauak. Kupelartera zoazenean txotx egitera ez duzu irristatu nahi. Utzitakoiak ezkontzetarako. 2. Bolso gurutzatua. Ez duzu mailan utzi nahi txotx egitera zoazenean. Euskalo, nork hartuko duen. 3. Joan zaitez jantzita ipar polora joango bazina bezala. Berdin du kanpoan 20 gradu baldin badago. Sagardotegian beti dago hotz. Hori bai, eskularruak ez dizkizut komendatzen sagardoarekin bustiko zaizkizu eta.
Eta lau, hau ez da gomendio bat, hau da esperientziarekin ikasi dudan zerbait. Kontua da, sagardotegian zaudenean, kuadrilen artean harreman handiak egoten direla. Behar bada, sagardotegiak dira aintzinako Tinder? Tira, hauexek izan dira nire gomendioak, txotx denboraldi zoriontsu eta batez ere oso alaia izan dezazuela. Ni momentuz atxurra hartzera noa. Intoxikazio bat jasan, baino mende bat lehenago, pozoia prestatzen zebiltzan, gure etxetik urrunago, pixkanaka sartzen doan pozoia da. Azkenerako itzen zaren horietakoa, inguruan arriskurik ez baldin bada, buelta eman begiei eta begiratu zure barnera. Eskua sartu nahi baduzu, isuri gabeko negarraren laku ez lekua aurkituko duzu. Hotza eta ilunda hemen, eskuan eskuaregia ragitzen, ohartzeko izan ez zarena, nola behar bada izan gozinen. Pixkanaka sartzen joan den pozoia da, ateratzen ere kosta egiten dena, inguruan arriskurik ez baldin bada, buelta eman begiei eta begiratu zure